Gazte gina dela txalupa guztia, zakurtxo bat hoi zuten ontzi barrenia. Ondaka, lehenengo kalea, Itsasoko ama D, bigarren kalea, Itsasoko ama B, hirugarren kalea, Artute D, laugarren kalea, Itsasoko ama C, bosgarren kalea, mesedez, hartu estatxak, por favor, ir cogiendo estatxas. Seme esango dizut nola gertatzen za, puñitutako arraia suelto batzuetan, legatzak ospaigez, txakurraia osten Gerai. Gabetetan arraia hartzen zuntzetan. Lana horren saria, txakurren partia, behintzen genion guziok ongi merezia. Maitea zen txakurre iztaria, txalupa betetzen zu anima gabia. Zer nolako txakurra zen gure txuriko, hauin izugarriak etzun izutuko, arraia utzi baino lehenago bitoko. Goiz itxusi batian enaiz ezaztuko, bere lana beteaz jauzi zan txuriko. Baga hundi artian eiza ez utziko, legatza hundi batekin itxozan betiko. Goizeko euri artia, guarda solari gabe, eskua sakeleta, pena bat bihotzia, etxetik urrutina. Lehen zabagako denborak, Ondaka B, 2:30, 2:30. Itsasoko ama D, 2:12, 2:32. Itsasoko ama B, 2:21, 2:21. Arkote B, 2:23, 2:23. Eta Itsasoko ama C, 2:16, 2:16. Lan bat hartu behar dut, gaur zerbait bazkaltzeko, inorken hau hartu nahi, arrotza naizelako, kaletan abestu jut, nere herriko kantak, jendeak zerbait utzi du, goizeko euri artia, ez horrela ibili, neskatxak esaten dit, hobeki hemen bizi, gubiok elkarrekin,
Batzuetan galdetzen diot nere buruari zertarako naizen hemen. Zergaitik ari naizen betiro kezkatzen. Baina aurrera joan behar dut, bidea hartu arte. Bakarrik izan behar dut, hori iritsi arte. Bigarren saioako denborak, Mundaka B, 501, Itxasuko ama B, 507, 507, Itxasuko ama B, 947, 447, Arkote B, 948, 448, Itxasuko ama C, 937, 437. Goizeko euri artian. Baserriko ate zabala, irekiak eta prest daude. Uztaileko belarri garra, mantxo doan orga betetzen du. Nabarra eta berde, nasi artian argia jostari. Eta hango zataian besatara bilaka. Hortxe naiz laguntzen, organetzana iritsi naiz. Hanka bat bestearen gainean nuela. Dardara gozoa sumatu ditut, orgagati jauziaz. Pagotxa eta alpalpa bildu ditut, itzulkanoa gira biraka. Eta belar idorra dut nere bilo nazietan. Hirugarren seguako denborak, Mundaka B, 7:46, 7:46, Itxasuko ama B, 8:00, 8:00, Itxasuko ama B, 7:23, 7:23, Arkote B, 7:24, 7:24, Itxasuko ama C, 7:07, 7:07.
Bigarren txandako ontziak, Zierbena B, lehenengo kalea, calle 1, Itsasoko ama A, bigarren kalea, calle 2, Kaiku, hirugarren kalea, calle 3, Mundaka A, laugarren kalea, calle 4, Zierbena A, bosgarren kalea, calle 5, Arkote A, seigarren kalea, calle 6. Mesedes, estatxak hartu, por favor, ir cogiendo estatxas. Arcote, calle 6, proa. Stop, tripulaciones. A los chavales sí. Aurreko txandako amaiera demorak, Mundaka B, Amar, berrogei, 10, 40. Itsasoko ama D, Amar, 31, berrogeita hamalau, 10, 31, 94. Itsasoko ama B, bederatzi, berrogeita hiru, berrogeita hamalau, 9, 43, 54. Arkote B, bederatzi, berrogei, hirurogeita hamalau, 9, 40, 74. Itsasoko ama C, bederatzi, hogeita bi, hogeita hemezortzi, 9, 22, 38. Iragana eta geroa lertzen den oraina, heriotzaraino bizitzen saiatu behar dut. Enuke inoiz oraina, behin bakarrik biziko dudala inoiz antzi nahi. Eriotza belarrondoa, dantzu dalarik, biziko dutunea, nere unea. Azkenekoa balitz bezala, biziko dut
lehenengoa banu bezala biziko. Abogako denborak, Zierbena B, 2:27, 2:27, Itsasoko Ama A, 2:20, 2:20, Kaiku, 2:22, 2:22, Mundaka A, 2:26, 2:26, Zierbena A, B, 0:9, 2:09, Arkotea, B, 16, 2:16. Bigarren Zabagako denborak, Zierbena B, 4:44, 4:44, Itsasoko Ama A, 4:28, 4:38, Kaiku, 4:49, 4:59, Mundaka A, 4:28, 4:48, Zierbena A, 4:26, 4:26, Arkotea, 4:26, 4:36. Maiatzaren egun berdetan euri malkoen amorea gaitik erne dira galtzaientzako lilia mendetan zehar itzala eo duen eremuan anoneki erraino ondarrez elikaturiko kaden kalatxoriek bilerak egiten dituzte anon urrats bakanetan soilik bidea multiplikatzen den anon zenbat izar hainbat mezu gordetzen zaizkie. Hirugarren Zabagako denborak, Zierbena B, 7:19, 7:19, Itsasoko Ama A, 7:16, 7:16,
Kaiku zazpi berrogeita zazpi, 7.47. Mundaka A, zazpi hogeita hamar, 7.30. Zierbena A, 6 berrogeita bederatzi, 6.49. Arkote A, zazpi hamar, 7.10. Osoaren erasoan ezin garaitu zezakeen hiri bat ikusi nuen ametxetan. Adiskideen hiri berria zela egin nuen amets. Etzenan elkar maitatzeko zuten amodio gartxua bezain gauza haundirik. Gainerako guztian gainditzen zuen amodio honen. Tenore guztietan nabari zen hiri honetako gizonen ekintzetan. Beren begirada eta mintzo guztietan.